aldez, hemen daukagu, Uxue, deklarazio batzuk, bakarkako gaia sekulakoa, aurretik prestatuta zenukan, doinu hori o... Puta mierda bat izatela eta hori ez grabau. Eta bestela zen guzko, giro ona o... Guztoa? Berizte kantatzeko mugu. Espero ez dira finalea zerkatzea o... Ez dakit, enau finalen, oseak, enau finalen. Epailea sobornatzen. Enau finalen, oseak, ez dakit, zeiko denbora. Bueno, Iker, Gabon, ze iruditu zai gaurko saioa? Kierre ona. Ona? Oso ona. Zag, maia aldezik o... Maia aldetik maia gitzeo, handa zilak. Zuek goierrin olako zoze itxe alda o... Zautze alde zuen? Gauza eskaituko. Zerate gauza? Eskaitu gauza. Bueno, hasi berko zuen ba, o... Da, men, trikitilarik ze impresio? Zer guzaitu diego? Urte guztie pasodea, entrenauta eta etzenen errenantxen. Enteatu naiz ni horretik makina eta farin dituzula. Iban? Baila. Kakaoete nahonen idea, ban? Kakaoete eta platanona. Suizako bi lagun, gaur etorri direnak saio honetara. ¿Qué os ha parecido la experiencia? ¿Os ha gustado? Muy peculiar, muy interesante y muy tradicional. Sobre todo muy sorprendente que hay tantos jóvenes que cantan vasco así, con mucha alegría. Aquí el amigo está traduciendo. Me parece muy tremendo porque es muy extraño para mí, no conocía ese tipo de actuación, pero me parece muy bien. ¿Y en vuestro pueblo tenéis algo parecido? ¿Se hace algo así o...? No. En ningún sitio en el mundo me parece que hay cosas... Nunca he visto una cosa así. La primera vez. O sea, que os ha gustado, aunque no lo habéis entendido, os ha gustado. No hemos entendido todo, pero nos ha gustado bastante. Muchas gracias. Llevamos 4 horas. Epaia esaten dute neutrala dala, baina ez dakitik kasuetan... Tralabai. Tralarai. Bueno, Txino, a ver, zer muzko saioak izan dira baina arte? Zuek epaitu dituzue eta zer muzko maia o... Maia ona. Batzutan ona, bestetan txarra. Baldin eta tabernaren arabera maia ona garri dute. Jo, bertsolarien maila, baita ere, haren araberakoa izan da. Bueno, eta noiz montatu berdekin kantatzea o... Ustez ez ez. Ni aspali kontuan nintzen kantatzea ez dala nerea. Bueno, no, seguro, Nerea kantatzen entzutea da nerea. Oso ondo. Zer da hori, bueno, gero epaiak horrelako puntuazioak ematen dituzte, alucinógeno. Epaiak... Garriak eta ambientea fuera de serie. Latza. Kriston ambientea onda. Zati jartzatea in serio kamaran aurrean zaudetete. Joder, tío, garen dio. Bueno, baina arte jendean iritzia jaso dugu, eta hemen daukagu txata, tabernaria, tabernan jabea. A ver, ze iruditzen zaizu gaurko saioa, ze impresio? Oso ona, oso gustora eta oso ona. Eta giroa eta... Eta urtetik urtera, pentsatzen dut hobetzen ari dela. Jendea ere ateratzen dela, baina gehiago prestatzen dela, saiatzen dela. Eta hori eskertzeko da bertso eskolari. Eta tabernarientzat ere, bueno, aukera polita da, ez? Oso polita, oso polita. Zerbait desberdina egiteko eta... Gugintzat asko eskertu behar dizugu, oso polita. Oso gustora eta eskerrik asko. Bai, zuek. A ver, zerbait izateko, ze iruditzen zaizu gaurko saioa o... Politxe? Desberdine eta ondo behintzat aukera asko egon direla eta desberdintasun asko eta neskek oso ondo egin dutela. Hori da. Ea neske gehiago etortzen diren. Hori da. Bale, oso ondo. Ze iruditzen zaizu gaurko saioa o... Oso ona hori. Uste daukazu olako zerbait beste nun baitenzuk o... Herrian nizbet egin izan dunean gustatzen zaitu ikustea. Bertso mundua bai. Abesteko garaian zailagoa da baina. Eta ze iruditzen zaizu, jendeak... Erantzuten du. Lotxea galtzea eta hori dana eta blau gainera igotzea, nahiko meritu daukate, ez? Bai, asko, meritu asko. Oso ondo. Noaz edo... Bueno, etxe komunea, ez da oso galdera. Baina, bueno, esatea daukenik,
saio hau izan dela itzela. Martxoko espiritua hondikan biziri dago. Hori da. Eta bestela jendearen maila edo... Oso ona. Bai.